Gabon danoi, nik txapa bota behar dut. Bueno, ez eriekin baino lehenago, Aitzu elkartearen partez, eskerrik asko etortzeagatik. Hasteko, oso modu laburrean, gure herrian martxan dugun proiektu baten berri eman nahi dizuegu, euskaraz atseginez. Proiektuaren helburua, Sopelako denda eta tabernetan euskararen erabilera bultzatzea da. Honetarako, alde batetik, euskaraz egiten den taberna zein dendetan pegatinak jarri berri ditugu, denok jakiteko non mintza gaitezken euskaraz. Ta bestetik, dendari eta tabernari guztioi euskara ikasteko ikastaroak eskaini dizkiegu. Egitasmo honetan, gurekin batera, bai Sopelanako udalak, bai mankomunitateko euskara zerbitzuak ere hartzen dute parte. Onak dira lortu ditugun emaitzak. 287 saltokirekin jarri gara harremanetan, eta 100 dendetan eta tabernetan euskaraz bizi ahal izateko pegatina gonbidapena dagoeneko itsatsita dago. Hori gutxi izango balitz, gaur egun euskaraz komunikatzeko gaitasunik ez duten beste 50 dendari eta tabernari inguru euskara klase egokituak jasotzen ari dira. Honen gaineko informazioa gehiagorik nahi izan ezkero, geurekin edota mankomunitateko euskara zerbitzuarekin harremanetan jarri, mesedez. Amaitzeko, 16. mendeko Etxepare idazleak zioen bertsoa, euskara jalgiadi plazara, ia denon artean euskara kalera ateratzen dugun. Besterik gabe, ondo afaldu, estarriak berotu, postreak eta gero guztiok posible egiten dugun kantaldiaz gozatzeko. On egin eta eskerrik asko. Gabon berriro guztioi. Gaurko kantaldiaren helburua ederto pasatzea da, euskaraz kantatuz eta euskaraz eginez. Helburu hau betetze aldera eskertzekoa da jaso dugun laguntza eta hauetareko bi aipatzeagatik, taberna ibiltaria taldearena, giroa berotzeko ezinbestekoak direnak, dagoeneko gurekin 4. urtea daudela gogoratu behar dugu. Eta hori dela eta oso eskertuta gaude, beraz, haientzako txalo bero bat. Kantaldi hau burutzeko, herriko alderdi politikoekin, sindikatuekin, elkarteekin, kirol taldeekin, gazte erakunde eta mugimenduekin, hainbat euskaltzaleekin, ikastolarekin, zipirinerekin, iberrerekin, udal euskaltegikoekin, berbalagunoekin, dendariekin, tabernariekin, hitz egin dugu. Euskerak batzen gaitu, kantalde honen leloa da. Orain, aterako diren herritarren multzoen bitartez, hori egiaztatzera goaz. Ondo dakizuenez, ona atera nahi duenak ez du baimenik eskatu behar. Beraz, aurrera eta barra librea. Amaitu da guztia.
You told